hau sortu zen pixka bat guraso bezala genuen behar batengatik, ez? Data iristen zelako eta behartuak sentitzen ginelako inguruko herritara alde egitea ospatu ahal izateko, eta urtean zehar elkarrekin lan egiten dugunez bi guraso elkarteek adostu genuen saiatuko ginela erronka hori burutzen, eta hortan hasi ginen lanean. Bai, eta bai hasieratik konturatu ginen ez genula bakarrik gure festa izatea nahi, edo aurrentzako festa izatea nahi, herri guztiak parte hartzeko festa nahi genula, eta horretarako herria mutu behar genula, ez? Eta pixkat hortan hasi ginen, herria muitzen. Programa nahiko salatu agatu zaigu, aurreko astean zehar tailer desberdinak egin ditugu, eta gaurko eguna izan du da kale jira herrian zehar. Kale jiran zehar herriko pertsona nagusiak topatu ahal izan ditugu. Ondoren plazan emanaldia izan dugu Sutarri Abesbatza eta Murixka Dantza taldean eskutik. Eta orain Gaztainarren jatea eta Orratxe antzerki taldearen eskutik ipuin dramatizatuen emanaldia. Eta gero bukatzeko Andonio Jokegik kantu emanaldia emango du plazan, nahi duen guztiarentzat. Oso pozik gelditu geha, balorazio baiteko dakagu, baina egia esan hasieratik jende pila elkartu zaigu, eta batzuk plazan gelditu diren arren, egia esan parte hartzea ikustekoa da, ez? Plaza nola bete dan, eta pozik gaude, parte hartzeakin pozik gaude. Hemen gaude ospatzen gau beltza, lehendabiziko aldiz da Lezon egiten dena, eta hemen gaude, gaztainak erretzen, gero banatzeko, banatu hasi dira banatzen, eta, eta bitartian gure euskera hobetzen. AEKako ikasleak talde desberdinak gaude, batzuk hasi dira, hasi berriak, eta beste batzuk daramagun denbora dezente. Gu Gaxuxa Lezoko emakume taldekoak gea, eta deitu zigutenean lehenengo aldiz gau beltza egingo zala, eta zenbait herriko elkartei mezua bidaliz, eta gu berehala baietz, eta hor parte egon duea zapiak prestatzen, mozten, eta gero hemen tailer bat egin dugu. Egun batean azaldu ziren heldua txikiak eta hor egondu ginen margotzen eta behar erraldoiei, txarangokoei ere zapia prestatu diegu eta oso pozik gaude parte hartu izana lehenengo aldiz Lezoko gau beltzean. Honea etortzeko, eta hementxe hartuta hor eserita edoteko, arronta usartatik joan, gau ilun honetan, kobazula honetara etortzeagatik. Ilargi betearen gauan, Don't